taldea aurkezten hasiko naiz. Hemen Italentetik daukagun hasierako lanbide heziketako taldea gera. Hemen Lasalle Berrozpeko Elur, Kalasantzetik Maite eta Gamarratik Raul. Gero Hernanitik ere itsaso daukagu eta gero sartuko da gurekin mahai inguruan eztabaidatzeko. Vale. Orduan, izenburuak esaten duen bezala, gaurko mahai ingurua, hasierako lanbide heziketan nola ikasten duten gaiaren inguruan arituko gera, edo pixkat hiru zentroetan hainbeste urtez lanean diharduten irakaslei, zer funtzionatzen dien, eta zerkez ikasle hauekin, bai. Mahai ingurua 4 bloke desberdinetan banatu dugu, eta beti bezala, kontekstuan jartzeko edo, gure ikasle hauen perfila edo profila hausnartzen hasiko gara, bai, badakizue, beti ikaslego hau, modu negatibo batetik edo deskribatzen dela, bai, esperientzia aldetik, esperientzia porrotan oinarrituta, desmotivazioa, motxila karga handiak, emozio kudeak eta zailak, eta, hortik hasiko gera, eta lehenengo galdera botako dizuet, ikusi zaber, zuek nola ulertu edo ikusten duzuen zuen ikasgeletako errealitatea. Bueno, pues como bien has comentado, Irati, muchas veces lo que se necesita, o por lo menos nosotros, desde nuestro centro, el equipo de profesorado, lo que intentamos cambiar es ese cambio de mirada. Sí, porque nosotros en la acogida, cuando viene el alumnado, dedicamos ese momento a acogerles, que nos parece muy importante, porque la sensación con la que vienen siempre es como con una sensación de fracaso, ¿no? Lo que dices tú, pues bueno, han tenido una serie de experiencias que de alguna manera pues les ha rebotado de donde estaban. Y nosotros, para comenzar con ese cambio de mirada y tranquilizarles y tener todos pues como una mirada común, lo que solemos comentar es que ellos y ellas no han fracasado, que quizás el sistema ha fracasado con ellos en la manera de mirarles, en la manera de actuar, y luego ellos, pues bueno, la reacción que han tenido. Entonces eso también es como quitar un poco de peso del que traen y comenzar a caminar y a mirar de otra manera. Para nosotros es importante recalcar también desde el inicio que todos valemos para algo, aunque no todos valgamos para lo mismo. Y es verdad que también en la acogida, en los primeros momentos, pues solemos conectar con un cuento que no sé si conocéis, de Jorge Bucay, el cuento del elefante encadenado, que os lo resumo así. Es un poquito, pues bueno, que un niño observa a un elefante súper grande encadenado a una pequeña estaca con una cadena, ¿no? Y le pregunta ahí a su referente, bueno, ¿y por qué siendo tan grande que podría soltar la estaca, pues por qué sigue ahí encadenado, ¿no? Y el adulto le responde, cuando era muy pequeñito y la estaca era para él grande, pues intentaba quitar la estaca y no podía, hasta que un día lamentablemente pues dejó de intentarlo y ese fue su fracaso, ¿no? El dejar de intentarlo. Entonces con nuestro alumnado pasa un poco lo mismo, ¿no? El fracaso viene cuando dejas de intentarlo. Entonces, para nosotros la básica es ofrecerles como ese espacio, ese terreno, ese lugar de aprendizaje, donde también tenemos que ser coherentes, y si decimos que vamos a hacer cosas diferentes y les vamos a mirar de manera diferente, pues no es un discurso, sino que también es algo que tiene que ser trabajado por nosotros y por nosotras, que nos implica, nos hace responsables, nos hace coherentes con lo que decimos y que nos supone un trabajo añadido con el que no venimos. Es verdad que la realidad es la que es. A veces vemos comportamientos que nos distorsionan, que no favorecen el clima del aula, que no es lo que esperamos, pero también es un poco, como digo yo, nosotros siempre decimos que el profesorado vamos como con esas antenitas, ¿no? En plan preventivo, que cuando vas viendo esos comportamientos, ¿no? Sin ser psicólogos ni profesionales, porque esa no es nuestra tarea, pero bueno, un poco qué necesidad, qué se esconde detrás de ese comportamiento, ¿no? Porque a veces con esos comportamientos nos están diciendo algo. El comportamiento al final es como una fachada de cómo vienen
y si tú al final te lo tomas a lo personal y contrarrestas contra ese comportamiento, pues ahí ya es como otra vez repetir lo mismo. En el momento que te detienes un poco en ese comportamiento, indagas un poco qué necesidad hay un poco más allá, que eso supone también dedicar un tiempo, dedicar una tutoría individual, conectar con la persona y darle recursos y alternativas a ese comportamiento. Se produce algo diferente. Te quiero decir, no siempre, pero en la mayoría de los casos. Y junto con la mirada yo creo que también está muy unido el lenguaje que utilizamos, ¿no? A veces utilizamos un lenguaje que juzga, que etiqueta, y yo no voy a ser quien juzgue a nadie de si lo hacemos o no lo hacemos, pero los chavalitos y las chavalitas también vienen de eso. Entonces, un lenguaje que etiqueta y que juzga, a ellos ya también les pone a la defensiva. Entonces, en el momento que hablas solo de la conducta, de a dónde les lleva y de tratar de trabajar la conducta, siempre estamos hablando como de algo más externo y es como más fácil abordarlo. Importante para trabajar esta mirada, pues tutorías individuales y tutorías grupales. Al inicio de curso nosotros también nos gusta traer a otros alumnos que han pasado por básica, donde cuentan en primera persona su vivencia y donde cuentan qué se ha vivido en la básica, cómo éramos el profesorado. Entonces, no es lo mismo que lo digamos nosotros que lo que han sentido otro alumnado, ¿no? Entonces, es algo muy sutil hablar del cambio de mirada, del lenguaje, pero para nosotros es una herramienta muy poderosa. Y tiene que ser algo trabajado, algo consciente y algo también como comunicado por todo el equipo del profesorado, que sea como una herramienta más. Y la verdad que si desde el inicio ellos cuando llegan empiezan a oler como esa sensación, cambia la mirada de ellos también. Así que eso es una herramienta que funciona. Bai, eta horri lotuta Maite, oso ondo, claro, hitz egin dugu baita ere ikaslearen harrera nola egiten dugun, eta ez da izero, oso garrantzitsua da, oinarrizko lanbide heziketan harrera konstiente eta sakon bat egitea ikasle hauekin, eta garrantzitsua da baita ere ikasleen informazioa lortzea, ezta? Hau da, klaseak hasten ditugunean irailerako baldin bada ikusi behar dugu zein den gelaren radiografia osoa, ezta? Horretarako garrantzitsua da, informazioa biltzea, informazioa jasotzea, nondik jasotzen dugu informazioa hau, ezta? Claro, batzutan aurreko eskoletatik lortu dezakegu informazio pixkat, batzutan xaltasunak ukitzen ditugu baita horretarako. Beste estrategia bezein izan daiteke, familiarekin eta ikaslearekin biltzea, kurso hasieran adibidez, ezta? Eta hemen ikusta, zein izan den ikaslearen trajektoria, zein izan den bere historia, zailtasun eduki dituen bere zera, ezta, ibilbide horretan, azken finean, erdu arrakastarik eduki aurreko ibilbide horrek, ezta, orduan, informazioa behar dugu jabetiko zergatik ez duen eduki arrakastarik, ze laguntza izan duen, edo ze laguntza ez duen izan, bai? Orduan, orientatzailearen papelare oso garrantzitsua izan daiteke momentu honetan, orientatzaileen sarearen bitartez informazio asko lortu daitekelako baita ere, eta azken finean helburua da, gelaren radiografia bat edukitzea, ezta? Hada, eta radiografia hori ikusten dugunan baita ere, jarrera asko eta ulertu egin ditzakegu baita ere, eta karo, hau ulertzen dugunean, errealitate desberdinak jakingo dugu klasean kokatzen, gelan kokatzen, eta horrek zailtasunak aurre ikusten lagunduko digu eta baita ere zailtasun horien aurrean edo gure estrategiak zeintzuk izan daitezken definitzen ere lagundu dezak, ezta? Eta ez da ikasleak etiketatzea edo estigmatizatzea, inondik ere, baizik eta da beste ikuspegi batetik ikustea nondik datorren zailtasun hori, nondik datorren arrakasta falta hori eta horri nola eman diezaiokegun buelta, ezta? Guk. Gure eguneroko lanean edo nola lortu dezakegun egoera horri buelta ematea eta egoera berri batetara pasatzea, azken finean. Eta hor dago justo zuen erronka, ez? Hasieran argi dago ikasleen profila edo egoera zein den, hau hausnartzea ze garrantzi dakan eta ze zailtasunak era berean, ze ez da bat ere erronka erresa, baina errealitate hau zuei entzunda, nola kokatzen zeate irakasle bezala? Hor gertatzen da, irakasleak ere, igual,
irakaslea ja, por definizion, irakasle desberdina izan behar du baita ere, profila desberdina da, ez da oinarrizko lanbide heziketa batetan, edo DBH batetan, edo batxergo batetan, oso desberdina da irakaslearen profila. Eta ez da, bai, ni teknikoa nahi, honetan teknikoa naiz, edo honetan espertoa naiz, edo soldadora naiz, sukaldaria naiz, edo historiako irakaslea, edo hizkuntzetako irakaslea, baina hortaz aparte, hortaz haratago nik zer dakit egiten eta zer nago prest ikasle hauekin egiteko, ez da, hau da, adibidez gure kasuan, guk hortua daukago, eta matematikakoa zeratek ezin da joan hortura adibidez, edo historiakoa, edo hizkuntzetakoa, eta sukaldaria bera ere. Ez da, orduan, zer egin dezakegu eta zer egin nahi dugu baita ere, ikasle hauekin, ez da, ikasle hauek beste aukera bat emateko. Orduan, profil teknikoaz haratago doan, profil bat beharko luke irakasle honek, ez da. Ez finean, formatzen ari gara, beste modu batetan formatzen ari gara, beste aukera batzuk ematen ari gara ikasle hauei, eta kontziente izan behar dugu, ohiko bideak edo, orain arte eduki duten, ohiko bide honek, ez duela arrakastarik eduki beraiengan, eta orduan beste bide batzuk jorratu behar ditugula, ez da? Orduan, estrategia desberdinak bilatu behar ditugula. Eta horren kontziente izan behar dugu, eta izan behar dugu gainera, proaktiboak horretan. Nosotros, por ejemplo, también, unido con lo que dices tú, Raúl, es verdad que ya no solo en la básica, ¿no? Pero ahora es lo que estamos. Yo creo que se está viendo también en todos los grados. Independientemente del perfil técnico que tengas, la educar hoy en día nos exige manejar algo más en nuestro perfil, en nuestras herramientas. Y nuestro equipo, en nuestro caso, en lo que llevamos años y no dejaremos de seguir profundizando, es en formarnos a nivel de gestión emocional. Sí, o sea, pero ya no solo el equipo de profesorado, sino también con el alumnado. Es cierto que para tú trabajar las emociones con el alumnado, primero te las tienes que haber trabajado tú, si no, difícilmente. Entonces, nosotros estamos como en una formación continua. En nuestro centro en concreto, pues bueno, hicimos una formación de vinculación emocional consciente con Roberto Aguado, ya solo el título, vinculación emocional consciente, creo que dice bastante, regulación emocional en el aula, mindfulness, y este año nos hemos metido también pues con una entidad de Vizcaya de fuera, ERAIN, para hacer análisis de casos. ¿Vale? Pues con determinados casos, desde donde podemos intervenir. Entonces, la vinculación emocional consciente. No se puede educar si no hay un espacio seguro y no hay las emociones adecuadas. Las emociones adecuadas y las que deben dar seguridad tienen que empezar por ti, ¿no? En esta formación lo que nos decían es que tú, como referente, tienes que estar en unas emociones pues, que garanticen seguridad, ¿no? En un estado de seguridad y, si se puede, de alegría, ¿no? Pero sobre todo de seguridad. Y también decía que para que el alumnado se dé aprendizaje, se dé un buen aprendizaje, tiene que haber un ambiente seguro y que estén en emociones casa, ¿no? Él decía emociones casa de curiosidad, admiración, seguridad y alegría. Y que en las emociones TRAM, que son tristeza, miedo, asco y rabia, no se puede educar desde esas emociones. Entonces, él lo que nos viene a decir es que si tú tienes un chaval, una chavalita en rabia, pues te puedes poner a explicar un reto, a dar matemáticas o historia, que mientras esté en rabia, ahí no va a haber aprendizaje. Si tú eres consciente y de alguna manera intentas previamente darle la vuelta o qué necesita, pues cuando empezamos a hablar y validar las emociones, de alguna manera luego también nos es más fácil gestionarlas. Al final lo que consigues es tener como un mismo lenguaje emocional que intente validar las emociones que hay en el aula y desde ahí pues decidir cuáles son las que funcionan y las que no funcionan. Entonces, junto con la formación en gestión emocional del profesorado, es súper interesante también, y lo podemos hacer a través de las transversales, ahora a través del nuevo módulo de IPE que tiene los RAs de autoconocimiento y de habilidades sociales. Es muy interesante trabajar las emociones con el alumnado, porque al final cuando tú verbalizas emociones, las trabajas previamente, resuelves qué es lo que me ayuda, lo que no me ayuda, cuando vienen las situaciones es más fácil gestionarlas.
Luego también es muy importante que tú no respondas, que tú eres el referente. Ante la rabia de un chavalito o chavalita, tú no puedes responder con más rabia o con más asco, porque eso es una bomba de relojería, aunque sea el primer impulso que nos salga. Y también es bueno que las validemos con nosotros mismos, pero nosotros tenemos la obligación de hacer ese doble trabajo. Tampoco podemos entrar con miedo, viendo que la clase nos sobrepasa. Entonces, ese trabajo de trabajarte en gestión emocional al final se convierte en un autocuidado para ti, porque es un autocuidado, y se convierte en un cuidado para el equipo, ¿vale? Pues porque al final también te ayudas en qué emociones estás, qué te produce. Entonces es una manera también balsámica de lo que va sucediendo. No lo evita, porque los conflictos y las situaciones no se pueden evitar, pero sí te permite abordarlo de otra manera y sobre todo también que el alumnado al recibirlo de otra manera es como más permeable a hacer como esas pequeñas transformaciones. ¿Y Kung Fu o Karate? No. También podría ser, también podría ser. Vale, nik zuek esaten dezutenan arira lehenengo gauza, berriak zaretenei edo sensazio hori, ezta? Klasean sartze zarenean, enbran, zer behar duzu, karate gehiago, autoridade gehiago, zer da, ze pasatzen da. Pasatzen dena da hori, ikasle berezia direla. Bai, eta ikasleak berezi diren momentutikan, Raurek esan duen bezala oso importantea da ulertzea ez duzu ikusi behar zailtasunetikan baizik eta zailtasunetikan edo ezintasunetikan baizik eta ikasleen zailtasunetikan, ez? Gero azpimarratu du Maitek ze garrantzia daukan hortarako kudeak eta emozionalak, ez jakiteko nola kolokatze zaren, eta batez ere irakasle bezala zein dan zure helburua, bai? Ordun, el punto cero da, datozen ikasle guztiak, leno zeak esan duen bezala, Iratik esan duen bezala, datozela frustrazio sensazio handi batekin. Horrek zertan eragiten du, esan nahi dut, persona hauek ez dira gai sentitzen akademikoki ezer lortzeko, ez persona bezala. Eta azkeneko urtetan DBH-en entzun duten gauza bakarra ez dutela ezertarako balio. Horrek sortzen duen autodefentsan zerikusi handia dauka jarrera disruptiboekin. Baina argi eduki behar duzu irakasle bezala zure lehenengo helburua izan behar duela persona horren transformazio bat. Persona horrek jakin behar du, validatu behar du izaten eta egiten, bai? Eta gero dago beste kontrapartida bat, azkenean jakin behar dugu DBH-en egon diren bizitu dutena izan dela akats personal bat, eta akats personal hori gizartean kokatzen dugu. Seinalatuak izan dira, gehienak bulina jaso dute, eta bulina ez badute jaso, seinalatuak izan dira por ser tontos, o por ser los peligrosos, o por ser lo que sea, baina ez ser positiboa. Orduan, gizartearekiko kriston haserrea daukate. Eta ez bakarrik ikasleengandik, irakasleengandik ere seinalatuak izan dira. Hori hartu mobila zu gelditu banatzean eta utzi duzu pakean. Joan zaitez gela ontara hartu ordenadora eta egin nahi duzuna, baina niri pakean utzi. Orduan, sozialki ere kriston haserrea dute. Gizarteak ez du jakin izan jende hori soluzio bat ematen eta huelta ematen. Orduan hor dago bigarren helburua, transformazio soziala. Orduan, bapatean atea irikitzen duzu, zu zera ingenieroa, izan zaitezke perfil teknikoa dauen irakasle bat, baina bapatean zure helburua beste bat da. Orduan, profil hori lehenozu komentatu duzuna, jakin behar duzu zertara zoazen gela hortara eta zein dan zure helburua. Eta zure da transformazio personal bat eta transformazio sozial bat lortzea. Askok esango zuen, baina hortarako denoi, azkenean gizarteak jartzen gaitu egoera ezberdinetan, eta gaur egun dagoen balio garrantzitsua duen persona guzti hori laguntza bat eman behar zaie, eta zure lana hori izango da, bai? Orduan, ez da erresa, klabeak eman dituzte perfila diferentea izan behar duzula, helburua beste badalako, eta Maitek esan dure ze importantea dagan egoera horien aurrean nola kokatzen zaren, ze azkenean oinarrizko maila simili bat erabiliko bagenu da rafting bat, bai? Osea, badakizu noiz aterako zean eta nora iritsi behar duzun, baina bidea olatuz beteta dago, golpez beteta dago, askotan alde batera edo bestera egin beharko duzu, jendea eroriko da, jaso beharko duzu, baten batek ez du egingo zuk esaten duzuna eta arraunarekin buruan eman beharko diozu, badakizu fijo, bustita iritsiko zalera eta golpatuta ere bai. Baina, azkenean hori da gure realitatea, bale? Eta jakin behar duzu zein dan hori. Orduan, egoera horretan zezen nahi dut, bai ala bai malgoa izan behar duzu. Egoera asko sortuko zaizkizu, zuk espero zen ditunak, pentsatuta etzen euskanan, eta jakin behar duzu hortik ateratzen.
askotan nik gelan sartu naiteke eta nik erronka bat landu behar dut teknikoki, elektriziako klasete eman behar dut, baina batean konflikto bat egon da ikasleen artean, gela gelditu behar duzu, bildu behar duzu eta tutoretza bat landu beharko duzu. Edo batean ikasle bat negarrez hasi daiteko konflikto okitzen du beste batekin, atarea behar duzu eta tutoretza individual bat inberko duzu. Naizta, zu ez izan tutorea. Baina klare oki behar duzu, zertara zoazen gela hortara. Eta zoaz, personei izaten erakusten. Eta izaten erakusten zen nahi, zeharkako gaitasunek dute garrantzi berezizkoa, bai? Eta gaitasun teknikoak dira nola baite, bide bat, erraminta bat, persona izaten erakusteko. Gizartean funtzionatzen erakusteko. Eta hots, diot, azkenean, gaitasun teknikoak azkenean nola erabiliko genituzke. Ze garrantzitsua dan manipulazioa erabiltzea, esan nahi dut, ikasle hauek izaten ez dakiten momentuetan behar dituzte eduki harrikozkor txikiak non apoiatuko diren, bai, beraien bidean markatuko dutenak. Eta hori nola egiten da? Eginez. Egin gauza bat, eta horrekin zer lortzen dugu azkenean satisfazio, sensazio bat, satisfazio hitzak zer dauka, azkenean ondo eginaren evidentzia badauka. Eta orduan jarri berritugu evidentzia txikiak, izan bertzu sortzaile horretan, edo zer gauza balio du. Bera, esateko hau egin dut eta ondo egin dut. Orduan gai ba naiz. Eta zu gaina gogoraraziko duzu irakasle bezala. Guk elektrizitatea ematen dugu, baina berdin zaigu. Ikasleek esaten baita lur behar dugu pertsero bat, egingo dugu pertsero bat. Elektrizitatekin ez dauka zerikusirik. Baina egin duzu, zuk gauza bat, pertsero bat egiteko gai izan zara, jarri duzu paretean eta erabilera soziala dauka. Baizik, ze gaur egun ikasle guztiak joaten gara eta gure berokia hor jartzen dugu. Orduan, sortzaile diot horretan, DCB-a hor dago, baina zure helburua pertsona sortzea eta transformazio sozial bat baldin bada, edozein aukera da ona. Izan berduzu bersolaria. Ikasleak puntua jartzen du eta zu botatzen duzu bersoa. Baina hori, izatea porfil horretan, malguak izan behar dugula, improvisatzaia sortzailea eta batez ere persona. Eta gero Raulek esan duenarekin, jakiten zertara zoazen. Bueno, oso deskribapen bikaina indezue, zer den hasierako lanbideziketako errealitate hau, eta argi dago etapa berezia dela, desberdina dela, eta irakaslearen rola ere, metamorfosis bat edo jasaten duela, ez? Hauei aurre egiteko. Orduan orain dator pixka bat, la pregunta del millón edo, ez? Behin testu inguruan gaudela, ze ikasle mota ditugun, ze begira dauki behar dugun, eta ze irakasle mota izan bargaren kontuan eukita, nola lortzen duzue ikasle hauek ikasketa esanguratsu bat izatea, edo zer funtzionatu dizue, eduki horiek, ez? Barneratzeko edo aplikatzeko ikasturtean zehar. Bueno, igual errezeta magikorik ere ez dago, edo errezeta magiko atzo egon daitezke. Hori ere egia da, errezeta magiko dena balio du. Denak balio du helburura iristen baldin bagara, ezta? Argi dagoena da, ikasten dutela egiten dutenean, profil hauetako pertsonek, ez entzutean bakarrik, ezta? Eta gainera badatoz entzutetik, eta badatoz orain arteko ikaskuntza ordinario horretatik eta horrek ez du funtzionatu. Beraz, zerbait ezberdin lortu nahi baldin badugu, zerbait ezberdin derrigorre egin behar dugu ere, ezta? Orduan, eta zer funtzionatzen du? Funtzionatzen du batez ere esperimentazioak. Ikasle hauekin esperimentazioak oso ondo funtzionatzen du, ikertuz ikasten dute, ezta? Zerbait kontatzen badiozu, eta urteak daramatzate gauzak entzuten arrakastarik ez izaten, eta azkenan negatibidade hori sortzen erakutsi nahi zaien horrekiko, ezta? Orduan, esperimentazioa da beste bide bat, beraiek ikertuz edo ikasten laguntzeko, ezta? Lan manipulatiboak asko laguntzen du, beti lan manipulatiboak, ez txapa baiz entzuteak eta txapa sardu harko zen noizean behin, ez da, hau da, ez dakit, elurrek eta esaten zuen aurrekoan ez da kablearekin, eta ez dakit, deskarga ematen badio kableak, jakin bardu zergatik ematen dion deskarga, ez da, orduan, erakutsi egin beharko zaio, zer egin behar duen hobeto, edo zer ez duen egin behar modu batean edo bestean, ez da. Gero, lan kolaboratiboak ere asko funtzionatzen du. Batipat, profili ezberdinetako jendea dagoenez, potentziale
potentzialidade oso desberdinak daude klasearen barruan. Orduan, potentzialidade guzti horiek bateratu eta uztartu eta helburu amankomun batetara iristeko lan kolaboratiboa oso garrantzitsua da eta bakoitzak aportatuko du, bai? Eta bakoitzari eskatuko diogu gainera, landuko dugu ezintasuna noski edo zailtasuna landuko dugu, baina igual indarra handiago egin behar dugu zer eskatzen diogun ikasle bakoitzari, ezta? Eta bere potentzialidade horretan. Eta gero denek batera lortuko dute helburu bat lortzea. Eta gero garrantzitsua da baita ere errealitatearekin lotura bat izatea. Hau da, que se sientan útiles, ez da esan duguna da, beraiek egiten duten lana benetan ikusi dezatela zerbaitetarako edo norbaitentzako baliagarria dela eta beraiek ulertuko dute, beraiek egiten duten guztiak, coño, o sea, esto vale para algo, vale para alguien, garrantzitsua da beraiek hori sentiaraztea, porque azken finean, eta batez ere, guztiok gertatzen zaigu, baina batez ere, profil honetako ikasleekin, zerbait erakusten badiozu, egunen batetan ahaztuko du. Bai? Zerbait esaten badiozu, egunen batetan ahaztuko du. Baina, modu batean sentiarazten baduzu ikasle bat, hori ez du sekula ahaztuko. Eta hori da precisamente lortu behar duguna profil honetako ikasleekin. Eta elurrek esan duen moduan lehen, karo, nola lortzen dugu berreraikuntza, personala, soziala, akademikoa eta guzti horik, karo, bideo horretan, nola sentiarazten dugun ikaslea ere oso garrantzitsua da, eta karo, hauekin erabiltzen ditugun estrategiak, evidentemente oso garrantzitsuak dira helburu honetarako, ezta? Maitek esan duen moduan lehen, denok ez dugu edo zertarako balio, baina denok balio dugu zerbaitetarako, eta hori beraiek ulertzea oso garrantzitsua da. Barkatu gauza bat, ez dakit ikusi dezuten, baina txat bat daukazuten. Zuetako inorrek ekarpenik egina izango balu, edo osnarketaren bat, edo galderaren bat baldin daukazuten, idatzi, eta saioren amaieran saiatuko gara hauei espazio bat ematen, bai? Esaten dizuet, norbaitek galderarik balu, edo ekarpenen bat baldin baduka, edo zerbait ekarbanatu nahi izan ezkero, bale? Ez da izan dana txapa, ez da? Gauza manipulatiboa eta parte hartzea. Hori da. Baina esan dezula txapa ez, ikasle hauekin txapa gutxi. Bale, ni horrezte balio, nik izan txapak ematitut. Baina klabea bai da manipulatiboa. Izkizuk esan dezu. Klasean asko gondira entzuten, eta ja ez dira gai entzuteko. Osea, hemen daukate paret bat izugarria, eta jartzen dira kesi, eta konturatzea jartzen duzu emindako esplikazioarekin lanean, eta honek ez da iritsi. Ez da iritsi, ezintasunetik hitz egin behar da, bai? Guk horra dibidez erronka zero ez dugu egiten, beste modu batean egiten dugu, ez? Etortzen garenean zikluntara lehenengoan baian, eta zer egin nahi dut, zer dakit, zer ikasi behar dut, zer lanpostu, hor ja galdu dira, bai? Guk adiz lehenengo gauza egiten ditugunan, mailak jartzen ditugunean, mailek hanka dazkate, eta hanka guztia jartzen ditugu bakoitza altura ezberdinean. Orduan daude mailan, eta klankinka muitzen dira, eta zer faiatzen dut, maila gaizki dago. Orduan zer egin behar duzu. Pues ez dakit, bat azten da zaten, pues hay que calzar, pues venga, posaz, eta orduan ja jartzen dituzu. Lehenengo gunean batean dena makurtzen dira, mailak bikoak dira, eta jartzen danka regulatzen. Eta ja, ordu laurdenera, lortzen dutenea, lortu duzu, bai, zer egin duzu hortarako, bai? Orduan, irakaskuntza batez ere berak esan duen bezala da esplorazioan dauka garrantzi gehiena, egitean dauka, eta gure kasuan irakasle bezala galdera egokiak egitea. Ikasleak ez du ikasten. Ikasleak ez daki zerran ikastea. Orduan, zukin berrizula lana. Eta bizten inberda lana, eta egin behar diak gauzak. Eta gero galdera egokiekin iten duzu konstante izatea zer egiterak gai izan den. Eta bide horretan ze ikasi duen. Guk ere lehenengo erronkarekin azkenean guk elektrizitatea ematen dugu eta ez diegu ezer esplikatzen. Usten dugu pixkat gela astoratu dadila eta astoratze horretan en plan de, pues bueno, pues ya está, ala, bitu. Bakoitzari ematizkigu elementu elektriko batzuk, bi kable, entxufe bat eta argi bonbilla bat. Eta ala, jarri zaitezte eta gara hainbeste dakizutela, pues jarri zaitezte eta hasi egiten. Ezer esplikatu gabe, eta batean txispazoak, argia joaten da, ez dakiten nola egin, eta azten dira hor, esperimentazioetan galdera gokiak egiten. Ez hau nola lotzen da. Eta hori zaitu, zer beharko zenuke, pues alguna herramienta, eta bale, zer herramienta dazkagu. Horren ematizkio zu, bi. Eta azten da herramientarekin lan egiten. Orduan,
beraiek jorratu behar dute bidea, eta egiten doazen enean, zuk galdera egokiak eman behar dizkiozu. Zuk ezin diozu esplikatu hasiera batean, ingo dugu zirkuito bat, zirkuitako daukagu material hau, material ontarako daukagu ezagutza hau, dala konexio bat, horta dauzkagu erramintak, ja galdu dira. Orduan, hasi egiten, eta beraien artean askotan, komentatu duzura, ikasketa kolaboratiboa, beti baten batek ondokoak lortzen du lotzea, eta zuk ez. Eta zer duzu, ¿cómo has hecho eso? En plan de, ya te explico. Eta horren esplikatzen dio, bai? Edo batean batek argia piztutzen du eta dena gerturatzen dira, eta zer egin duzu, eta azten dira kopiatzen. Eta konturatzerako ordu terdi pasada, eta ordu terdi eta gero, agian, eren batek lortu du argia piztutzea. Orduan, gelditzen duzu gela, esertzen dira bakoitzetan du, esiti bakoitza bere tokian, da horren esplikatzen duzu zer dan zirkuito bat. Ja manipulatu dute, ja galderak etorri zaizkien. Eta hor esplikatu zen da zirkuito bat. 5 minutuko pirula bat, eta benda, orain honekin ea jarraitzen duzuen. Eta jarraitu dute txispazoak, eta txispazoak diago, porque orduan konturatzen azten dian, zuk esatezun segurtasun hori ze garrantzitsua da. Baina guk txapa gutxi, nire kasuan ez, eta manipulazio asko. Eta galderak etor daitezela. Hau ez da guk azkenean etasi ereduan ez, beti esaten dugu ez, parametrizatzen dugunean azkenean zein da el punto partida, zein da el objetibo, eta hortarako ze ikasi beharrez zer dakidan, filosofadarik ez dago. Hala, hartu, toma la lata de sardinas, la brújula, y en 3 días aparece en Bilbao, bai? Orduan, bidean sortuko dira galderak. Eta hori da gure lana. Bide horretan erantzunak ematea, eta batez ere galdera egokiak egin ditzatela. Baina dena da manipulazioa. Bueno, eta orain erronka hiltzaia gertu dela, nik uste oso adierazgarria izan daitekela zuen zentroetan burutzen dituzuen erronkak, ja esperientzia luzea daukazue, proba, ensaio, error, pila bat euki dituzue, eta azkenean, ez, badaukazue hainbat erronka, erantzun positibo batekin, edo ikasketa esanguratsu hori lor daitekeela edo, ez? Orduan, ez dakit aukera daukazuen, zuen erronkaren bat azaltzeko, eredu gisa edo adibide gisa, ikusiz baliagarriak eta funtzionalak. Bai. Bueno, a ver, lehenik eta baina esan behar dena da, erronkak ez direla inamovibles, Hau da, hiru, de hecho, dazkagu erronka eraba diferenteak. Oso desberdinak, bai, hirura ditugu, oso desberdinak. Eta hortaz aparte gainera, igual, ikasturte baten oso ondo funtzionatzen dizunak, igual urrengo ikasturtean ez dizuen ondo funtzionatzen, ikasleen profila desberdina delako, taldea desberdina delako, orduan, erronkak malguak izan behar dira, baina batez ere mantendu behar dute bizirik beti. Hausnarketa prozeso bat eki behar dute, bukaeran, eta egokitzen jakin baita ere, zuk aipatu duzun, malgutasun horrek zer egiten du posible, erronkaren garapenean berean, baita ere, baldaketatxoak egiten joan zaitezkela. Orduan, gure kasuan, gure eskolako, hemen ikusgai diokazuen erronka horren pantailazo horietan adibidez, aipatuko dut, beti agertzen den zera bat, beti agertzen den zailtasun bat edo oztopo bat erronketan, eta da, oinarrizko lanbidezeketan noski. Nola uztartzen ditugun adibidez modulu teknikoak modulu teorikoekin, zientziekin eta gizarte da komunikazioarekin. Orduan, hor ere, joan behar gara beti, reinventatzen, eta guk ere, tekla igual honekin bai zapaldu genuen nolabait, baina egia da baita ere, beti jarretu behar dugula bueltak ematen eta gauza berriak topatzen, eta garrantzitsua da, intermodularidadeari buruz hitz egiten dugunean, zailtasun asko sortzen dira, edo duda asko, zalantza asko sortzen dira ikastetxetan, eta, hau ekarri dizuete gaurkoan, ikusteko, benetan, posible dela, intermodularidadea posible da, moduluen integrazioa posible da erronka batetan, eta guk adibidez erabiltzen dugu, munduari bire 60 egunetan, honen eredu bezala, ezta? Gure kasuan, sukaldaritza eta jatetxarloko zerbitzuetako heziketa zikloa daukagu, Gamarrako Ostalaritza Eskolan, eta erronka honekin konkretuk egiten duguna, ikaslei ematen dizkiegu parametro batzuk erronka egiteko. Ez da arazo izango litzateke, Eusko Jaurlaritzako turismo sailak agindu digula guri, bidaia agentzia bat izango bagina bezala edo, mundu gira bat
zera antolatzeko, ezta? Atera bat gara Gasteiztik eta iritsi bat gara Gasteizera. Pasatu behar gara, eta hor bide horretan, zer egiten dugu, pasatu behar zarete gutxienez, 5 herrialdetatik. Pasatu behar dituzue latitude hau eta beste hau, eta ez da orduan. Zer lortzen dugu guztartzea, geografia eta historiako gaiak, klima mota desberdinak, paisaia mota desberdinak, herrialde desberdinak, herrialde horietan baita eskatzen diegu, pixkat, hoien ezaugarriak eta historia pixkat, eta lortzen dugu basartzen, ezta? Zientzietako kasuan ere, adibidez, lortu behar dituzte menu ekilibratu batzuk, herrialde bakoitzeko menu ekilibratu batzuk, nutrizionalki osasungarriak direnak, eta orduan, ja sartzen ditugu naturreko eduki batzuk, matematikak, noski baiet, kalkulo mordo bat egin behar dituzte. Eta gero, sukaldaritza eta zerbitzuko, evidentemente, herrialde desberdinetatik pasa behar baldin badira, bilatu beharko dituzte, errezeta desberdinak, teknika desberdinak, zerbitzatzeko modu desberdinak, orduan, dena englobatzen duen erronka baten adibide hau izango litzateke. Baina, gero jarraitu behar dugu reinventatzen, hori ere egia da. Baina, erronken barruan bai aipatu nahi nuen beste elemento garrantzitsu edo oso garrantzitsu bat, gure ustez da, eta gure kasuan garrantzia handi eman izan dioguna beti da, feedbackaren garrantzia. Feedbacka da, egunero egiten dugu feedbacka, oinarrizko lanbide heziketakoekin, ez da, elurrek esan duen moduan, beti gaude erakusten, esperimentazio horren bidean, eta gero beti zaude nolabait esan feedback informal bat ematen ikasle hauei, baina gero hortaz aparte, formalkiago edo, ebaluaziora eta kalifikaziora begira, eta ez da, hori ere arduratzen du azken finean etapako irakaslegoa, egiten dituguna da, bitarteko feedback bat eta bukaerako feedback bat. Ez da, estrukturatua, konstientea, irakasle taldea alik eta zabalenerarekin, konstiente gara baita ere, edo ikas orduetatik kanpo egiten ez baldin bada, beti gongo da irakaslearen bat ikaslekin, gelan, hori da impepinable. Baina, saiatzen gara alik eta gehien egoten. Ez da, tutorea bakarrik egon, baizik eta azkenean tutorearen ardura hori ere zabaltzen dugun nolabait, eta irakasle taldeak daukanen benetako garrantzia. Ez persona bakar batek. Irakasle taldeak da funtzionatu behar du, ondo engrasatuta egon behar duena eta ondo engranatuta egon behar duena da taldea. Tutoretza lanak egiteko binkulo aldetik baita ere, binkuloa oso berezia da, orduan, el binkuloa zergatik egin behar dute beti tutorearekin. Si no tengo feeling con el tutor, ¿por qué voy a generar vínculo con el tutor? Igual genero vínculo con la de mate o con el de no sé qué. Orduan, taldea da benetan ondo funtzionatu behar duena. Eta feedback honetan ere taldearen garrantzia ezago oso esanguratsua da, ezta? Eta batez ere, aipatu dituzun modulo guzti horiek, uztartzea, ez hori da, derrigor eskatzen du koordinazioa irakaslegoaren artean. Hori da, ezin dira izan kompartimentos estankos azkenean. Danak egon behar du ondo engranatuta eta ondo engrasatuta. Gurea txapa xamarra da, baina, orain zuena badakit asko ere dinamikoagoa dela, bisualagoa, politagoa. Egia honenak horretan, bai. Hau da, gure erronka berzio 4.0 ez dakiz emagarrena, bale? Raulek esan duen bezala, urtero pixkat aldatzen gabiltza, taldetik taldera diferentea baldin badago, zenbait gauza bai dia guretzako klabeak direna, bai? Orduan, guk lasaie berrozpen egiten ditugu ezaugarriak, azteko dira motzak. 3-4 aste, batzuk inkluso aste bete, batzuk 2, segun, bai? Esan nahi, guk urte bukaeran egiten ditugu igual 13 erronka lehenengo mailan. Bigarren mailan beste gauza da, lehenengo maila hartuko eta referentzi bezala, bai? Orduan, erronkak izan behar dute motzak, zergaitik horrela beraiek egiten lanaren resultua da azkar jasotzen dute, bai? Gero, esan bezala manipulatiboa izan behar du, esan nahi, guk garrantzia asko ematen diogu esplorazioari. Behin erronka aurkeztuta, pixka bat jakinda zer egin behar duten eta zer beharko genuken, gero zuzenean jartzen gera esplorazioa, bale? Guk proiektuak aurkezten ditugu eta proiektuak egin aurretikan, ez? Gero proiektuak beti behar dute arazo batean oinarritutakoa, beti iten ditugu intermodularrak, gai teknikoak hartzen ditugu, beste zeak komunikazioa eta zientziak ez ditugu sartzen erronka guztitan, baina bai sartzen ditugu. Batzutan, bale? Eta azken binean Raulek esan duen bezala erresa da. Zientziak sartzean nahiko erresa izaten da matematikoki kalkulu asko egin daitezkelako. Eta beti kokatu dezakezu ikuspegi antropologiko batetik egin dezakezu. Esan nahi dut, guk elektrizidadea ematen dugu. Elektrizidade bateko, sukalde bateko instalazio elektrikoa egin beharko bagenu,
sukaldea erabili dezakegu antropologikoki ikusteko ze garrantzia eduki duen. Bai? Gizartaren transformazioa zer izan da sukalde batekiko. Aztezea paleolitikoan eta sortzean neolitoan. Bai? Urrun aukerak badaude. Esaten dute erronka guztietan ez ditugu sartzen. Baina eta manipulatiboan insistitzen berriz ere guk proiektuak egiten ditugu, bai, etxe bateko instalazio bat izan daiteke, baina instalazioekin aurretikan pasatzen dugu denbora asko esplorazioan. Ez ditugu jartzen ordenagailuan informazioa bilatzen, bai? Egiten dituguna da ariketa asko, eta ariketa horiek lagunduko dute geroko proiektua egiteko, bai? Eta hortarako erabiltzen dugu erraminta bat bezala erronka kuaderno bat. Gero oantxe aurkeztuko duana, bai? Orduan erronka kuadernoa da bizkarrezurra, bai? Horritik horrira ikasleak jarraitu behar ditu pauso guztiak egiten. Eta gero taldeka egiten ditugu, bale? Gure taldeak dira, probatu dugu 3-4 persona, baina gure formatu erresa da 2 persona. Bai? Eta askotan ez esaten da jo, konpensatzeko bat azkarra denarekin, zaitasuna dauzkanerekin. Horrela batak erakusten dio besteari. Oinarrizko mailan guri horrek ez dugu funtzionatzen. Orokorrean. Zergaitik, batek bukatzen durako dena egiten eta besteak bukatzen du azkenean bestearen zerbitzari izaten. Orduan erronka batean balio dezake. Baina erronka batean baino gehiago ez. Orduan jartzen ditugu 2 potente direnak, 2 onak direnak, eta gero 2 alper jarriko bagenitu, en plan oso erresa da, en plan zuen baitan dago. Zuen jakingo zute alpertuta jarraitu nahi zuten, bai edo ez. Baina alpertuta jarraitzen baldin baduzute, lana ez aterako. Hori da guri funtzionatzen digunak. Eta gero askotan eta aldekatze horietan ebai konturatzen gera o fijatzen gera asko zaintzan, bai. Guretzako gelan sartzen garenean helburua da eremu seguru bat sortu behar dugu. Orduan, ikusten baldin baitugu zauzgarrien batzuk, bai jartzen dugu babestuta egoteko egoera batean, bale? Horri garrantzia ematen dugu. Orokorrean, perfilak egiten ditugu potenteak eta zailtasuna askatenak aparte. Eta hortan malgo izan behar duzu. Esan nahi dut, evidentemente potentek 3-4 astetako erronka bukatzen dute 2tan, eta besteak behar dituzte 3-4 aste. Eta denei eskaini berri duzu gauza bat. Orduan erronka mailakatu badazkagu. Hau da, minimoa onera iritsi behar duzu. Eta nahi baldin bauzu gehiago, potenteak etortzen bezala jartzizku ariketa ekstra batzuk, bale? Horrek ze ematen die, kalifikazioa handiago bat. Erronkak handiagoa jartzizkiozu, bai? Orduan, erronka mailakatuak ematen diguna da malgutasuna, errealitate ezberdinak asobritzeko aukera, eta gero ikasle batez ere potenteak motibatzeko aukera. Bale? Zein eman behar zaio nahi? Zein eman behar zaio? Bale. Bale, erronka hasten, bale? Guk 11 faseak ez ditugu bere horretan jarraitzen, bale? Orduan, gurea azkenean, insisto, guk esplorazioa ematen dugu garrantzia handia. Orduan, lehenengo eta behin, esaten duguna da, azkenean proiektu bat egingo dugula, ez? Proiektu erreal bat. Kasu honetan, da, gela batean, 2 tokitatik argia piztu eta itzaltzeko. Da, gure bigarren erronka. Lehenengoa da interruptoreatekin egin dugu, argia piztu eta itzali. Jugar a ser Dios. Enciende la luz, la apagas, como Dios. Oso ondo, vale? Eta bigarrena da, lo mismo, baina 2 tokitatikan, vale? Orduan, txaparik sartu gabe, esaten du, kapazak altzeazte hortarako, eta ez dakitzer, aintzakuzat hartu dute, aurreko erronkan egin dutena, behar dituzu 2 interruptorek, oso ondo, jarri zaitezte paneletan eta egin esaten duzuena. Horrekin konturatzen dira ez dutela lortzen. Eta zer pasatzen da, ez du egiten, errepikatzaileak beti daukazu. Orduan galdetzen diozu, enpoderatzen duzu gelanen aurrean. A ber, Jose Martin, zer da behar duguna? Behar dugu komutadore bat, komutagailu bat. Orduan beste elementu bat erabiltzen duzu ez, orduan esertzen dituzu. Berriz esertzen dituzu, bakoitzak bere erronka kuadernoa dauka, eta hori esaten zu, bale, orain behar ditugu beste elementu berri bat dauka, ze izen dauka hori, eta jartzen duzu arbelean, komutagailua, bale, oso ondo. Eta orduan, hor, zer ikasi behar dugun horretan, hor proiektu aurkezten dugu. Eta hori idazten dute, relatoa egiten dute pixka bat, behar dut nire etxeko habitazioan, argi bat 2 tokitatik piztutzeko, instalakuntza bat egin behar dut. Hortaz gain, irakasleak eskatzen digu ere bai, entxufe bat eduki behar duela. Eta hortarako berritut, 2 konmutagailu. Hasi de simple. Bai? Bai, esaten duguna da, azkenean horretarako proiektua zertan gauzatuko da. Bai? Egin beharko dituzute eskema batzuk, egin beharko duzute muntaia, bai? Eta horrekin batera, gero ingo izkizugu galdera batzuk, ea aklaratu zen egin duzuna bai, ez? Ea zure lankideak egin duen montaje guztia bai, ez? Orduan esaten dugu, 3 gauzak egingo ditugu, bai? Eskemak, muntaia eta galdera batzuk.
Eta gero insistitzen dugu, baina importanteena bizitza honetan zeharkako gaitasuna da. Ze enpresa batean behar ditugu, peoiak, ofiziales de tercera, de segunda y de primera. Hori da segun eta ze gaitasun tekniko dazkasun, baina denek guzti horiek beharko dute zeharkako gaitasunak. Alegia da, jarrera bizitzarekiko, jarrera lanerekiko, nola kolokatzen zaren gelan, nola kolokatzen zaren zure lankidarekin, eta dena. Eta esaten diogu, hemen ebalatuko duguna da azkeneko proiektua. Baina zeharkako gaitasunak lehenengo gunetikan, bai? Baina hori oso klaro. Eta orduan, pues bueno, pixkate hori esplikatzerekoaren esaten diogu. Hemen eskerreta ikusten duzten ikasketa amaitzak hori ikaslei ez diegu erakusten, bale? Guk horre ikusten duten E1, E2, hori dia zerronka diren. Eta hor erronka bakoitzan gaitasun bat desarrollatzen dugu, bale? Hori da azkenean DCBA, ez dakiz zer, jartzen dizuet hor, baina ez dut askorik esplikatu. Eta guk ikaslei bai esplikatzen diguna da eskubikoa. Guk, nola baite, gure ebalaketa egiten ditugu koloreekin. Gorri, ez duzu ezer egin, edo oso urrutizado helburutatik kan, laranja egin duzu, saiatu zara, baina ez zara iritsi minimoetara, horia lana egin duzu, iritsi zara minimoa, garbi usten dugu zein da minimoa, kasu honetan montajea bukatu, eskemak egin, eta funtzionatzea, eta gero berde. Egin duzu, funtzionatu du, eta hortaz aparte, eman dizkizugun beste ariketak ere egin dituzu, bai? Hoi da talde potententzako. Horrekin lortzen dugu azken minean helburu bat, jende entxupatuta gotea. Ze batzuk hori ez dute nahi, ez dute berdea. Batez ere, orain arte ikusten dutena beregan potentzialidade bat, eta orain arte pringatuak zertitudea behatzen, eta hemen batean berde lortzeko aukera daukate, bai? Eta gero, behian ikusten duzuen bezala guk 6 gaitasun, 6 zerkako gaitasun dazkagu, bai? Eta gaitasunak azken minean ere ebalatzen ditugu. Irakasle bakoitzak egiten du erronka horretan ebalaketa bat. Kasu honetan, Xabi, Ibon eta Elor gu garela. Barkatu, honekin hemen foroan badaude galdera pare bat eta uste dut pixka bat badatorrela Elurrek komentatu denarekin. Aitzolek galdetzen zuen zeharkako gaitasunei dagokienez, ia komentatu ahal izango genuke zeintzuk eta nola lantzen eta ebaluatzen diren. Eta nik uste dut pixka bat eman dut zurazapenarekin badatorrela bat. Eta gero horretaz aparte, Antonio Cuervo comentatzen du que muchas veces en los talleres se funciona muy bien para trabajar todos los aspectos de la regulación emocional. En los módulos de comunicación y sociedad y en ciencias aplicadas cuesta más sacar jugo del alumnado, ya que es la parte que más les desmotiva. A ver qué consejos podríamos dar para abordar esa desmotivación. Vale, netzako hezkuntzan daukagun arazo handienetako bat eta incluso munduan, que tiramos todo de motivación, vale? Pertsona batek funtzionatzeko dauzka 3 gauza. Kontzientzia, konpromesua eta motivazioa. Landu behar dana konpromesua da, bale? Ze motivazioa ere bai garrantzitsua da, baina konpromesua ere bai zuenea zatozenera. Eta hori zeharkako gaitasun bezala guk implikazioan lantzen dugu. Esan nahi, ni motivazio aldetikan, te pagan, sí, me pagan una vez al mes. Ay, a las 6 de la mañana no me acuerdo de lo que me van a pagar. A las 6 de la mañana no estás motivado, estás comprometido. Daukasurako ardura bat, bai? Orduan lan egitea importantea da konpromesua eta kontzientzia lantzeare, bai horretan. Eta kontzientzia da azken binean ikasle bezala zer egin behar duzun, zein dan zure helburu eta honea zertara zatozen. Eta kontzientzia hartzea pixkat behar egiteko gai direnak, horrek motibatzen du. Guk zeharkako gaitasunetan guk lasaien lantzen ditugunak dira. Dazkagu banatuta gaitasun personalak, gaitasun profesionalak eta taldekoak, kolaboratiboak, bai? Eta dauzkagu implikazioa, ea klasera etortze zaren, garaiz etortze zaren, klasean zaren lan egiten duzu, txukuntasuna oso importantea, profesional bezala, nola kudeatzen duzun zure espazioa eta zure materiala. Oso garrantzitsua. Lehenengo herramienta hartzen dut, egiten dut lana egin ala dazkaten basurak botatzen ditut, eta gero herramienta jasotzen dut, batera, ze askotan dena batiburrio bat, eta horrek egiten duna da jendea nazmen eukitza. Orduan txukuntasuni garrantzia handia mateo. Autonomia. Arazo baten aurrean, galdera egiten duzu, kapasa zara, edo gelditze zara, edo laguntza eskatzen duzu. Harremanak. Persona sozialak garren momentutik da nola harremantzen naizen ondokarekin, eta nola harremantzen naizen goiko batekin, da inkluso azpiko batekin, bale? Estruktura vertikalak dira batez ere enpresetan topatuko dituztenak, oso importantea da kolokatzea. Oso importantea da ferretera zoazenean nola itzen egiten dizun. Edo direktorekin itzen behar duzun, o bezero batekin, edo ondokoarekin.
Hor garrantzia ematen du adiz, esan dugu, oso importantea antzerkiak egitea. Ondokoa zure laguna baldin badere ezin duzu perka bat eman, klasean. Hau antzerki bada. Ondokoa, nahiz eta zure laguna esan, ezin duzu esan que pasa puto negro. Enpresa batean zaude. Orduan gauzoik garrantzia ematen dugu. Talde lana. Talde lanean ez dakigu aritzen. Vale? Oso importantea da kolaboratibori nola zean. Azkenean ondokoak arazo badaukanean zer egiten duzu. Oso nola kolokatzezaren. Jende askok arrazoia dauka, eta arrazoi horrekin deja tierra quemada inguruko guztiak. Bai? Eta limiteak. Zuk gelan sartzezaren momentutik nola kudeatzen duzun, superior batek edo irakasle batek esatezkizun arauak. Nola kolokatzen zera. Esaten baldin baizu horitzta hau egiteko, zer erantzunen baten duzu. Hauek nola lantzen dien, hor dakago beste kursia, es que se nos bai. No, yo luego voy a hablar de las Bai, dorsales bai, también. Gero, eta oso azkarri, oso azkarria bukatzearen baita ere, nola uztartzen ditugun baita ere, zientzia aplikatuak eta komunikazioa eta gizartea. Evidentemente, da aurreko beraien, aurreko esperientzia traumatikoetik hurbilen dauden materiak dira, hori argi dago orduan. Nola kudeatzen dugu hori, eske precisamente egin behar dena da ikaskuntza esanguratsu bat eta beraiek irakasten zaiena edo beraik ikastea nahi duguna edo helburutara iritsi nahi duen nola uztartzen dugun erronken garapenarekin. Horretik dira garrantzitsuak erronkak eta erronka hauek multimodularrak izatea. Hau da, nola lotzen ditugun beraik egin behar duten lan tekniko horrekin aldela eta beraiek ere beste ulerkortasun bat edo jartzea materia horren inguruan eta gero hortez aparte kontziente izan behar dute baita ere DBH-ko tituloa aterako dutela edo ateratzeko aukera daukatela. Orduan, horretan ere, beraik erlatibizatu behar dute igual frustrazio guzti hori, eta esan, ben helburu bat badaukat, eta ez da bakarrik, sukaldaria esan nahi dut, edo elektrikita izan nahi dut, baizik eta hortaz aparte, DBH-ko tituloa atera behar dut, eta horretarako helburu minimo batzutara iritsi behar dut. Orduan, hori uztartzea da pixkat igual zailagoa dena, baina gaur egun, adimen artifizialak ere asko lagundu diezakegu hori forma ematen eta erronka zera intermodularrak sortzen eta jakiteko nola uztartu edo pista asko ematen dizkigu. Ez da adimen artifizialak ematen duguna kopiar pegar, ez da gutxiago ere, baizik eta desbloke horretatik ateratzeko herramienta bat da. Eta gero, hortik abiatuta, guk egokitzen dugu gure errealidadera, gure gelara, gure ikaskuntzetara eta noski, segun zeman behar dan, eta egia da gauza batzuk igual gai batzuk zailagoak enkaje zailagoa daukatela, baina beti dago muduren bat. Zuntua da, bilatzea. Eta guk enkajatzen ditugunean, adibidez, gure erronka batekin, askotan beste erronketan, goi mailan ematen ditugun erronketan, daude, hilabete erronketan, eta orduan proiektu badaukate eta bai jarraitzen dute, guk ez dugu egiten, bai? Esan nahi, zientziak eman behar ditugu, zientziak ematen dira, eta erronka erabiltzen da hortarako, baina bai fuskatzen dugu. Bestela 6 ordutako erronka egun guztian zehar hilo konduktore berdinakin egite zaie luze. Orduan bai egiten ditugu, orain komunikazioa egin behar baldin badugu, erronkako roioakin jarretzen dugu, sartzen gara komunikazioarekin, pixkat astutzeko, hausteko pixkat duten. Eta komunikazioaren barruan hizkuntzak azken finean gauzarik errezena dire uztartzeko, porque azkenan hizkuntzak behikularrak dira, eta zuk beti eskatu aldiezu edukia ingelesez, euskeraz, gaztelaniaz, bai. Eta matematikak igual ere errezagoa dira naturzientzia baino momentu jakin batetan. Orduan, jakin behar da buelta matematen baina, bai, ez da erreza, baina, egin daiteke, badaude adibideak. Pero de Lander, Aitor eta Itzol erantzunak sentitu izana rapen hauekin. Vale, hor lehenu esan detena, motivazioaren kontuak, konpromiso asko lan da, baina motivatu eukitzea egila da. Esan duguna, gauza motzak, bai? Guk adibidez, hemen ikusten duzuten bezala, da gure erronkako urrengo 2, 3 eta 4 horriak, eta konturatuko inean bere garaian eskema elektrikoak egite zituztenean, etxilera enteratzen ezertaz. Egite zituzten, Ctrl C, Ctrl V, baina ez zuten ezer ulertzen. Eta azkeneko 2 urtetan probatu ditugu hau. Eta esan manipulatiboa, esan nahi dut. Ariketa txikiak dazkate eta ariketa txiki guztiak konprobatzen dituzte gero panelean, esan nahi dut. Horre erdian eskema funtzional 3 jartzen duen horretan, hor egin behar dute hori bete, ulertzeko zen elementu erabili behar dituzten, eta gero hori bukatzen dutenean, bakoitzak gu konprobatzen dugu bukatuta daukala erronkako dara, eta jartzen dugu berriz ere paretean muntai hori egiten. Esan, egintzazun muntai hau hemen agertzen den bezala, ulertzeko. Behin hori egin duela, jaisten dugu, eramaten dugu eskobiko beste eskema horretara. Orain, egin eskema hau,
eta egintzazu guk esan bezala, gu laguntzen dio eskema hori egiten, askotan harrepelan egiten dugu beraiekin, eta behin bukatu dutenean berriz ere goaz panelera, eta egiten dugu eskema horren iguala, baina montaian. Pausuz, pauso. Osea, eta horrela hartzen dira logika harrapatzen, bai? Eta guzti hau da esplorazioko fasea. Esplorazioko fasean igual pasatzen dugu denbora gehiena. Gero, hemen lantzen dutena proiektuan egingo dute. Baina hemen egiten dugu pausoz pauso. Horat izatut oso bideratuta dagoela. Barkatu. Eta behin, ja, pauso guztiak egin dituztela eta taldeak bukatu duenean, hasten dira proiektuarekin. Eta proiektuan hemen dagoz checklist bat, bai? Checklist hau errepikatzen da, egiten ditugun 13, 14, 15 erronketan. Segure helburua da lan prozedura bat ikastea. Bale? Askotan hor proposamenak egiterako garaian, eta ereduko 11 fasetan horretan proposamenak egin behar dituzte, gauzat ez da, gure helburua ez da proposamenak egitea. Guk oso klaro erakusten dugu zer nahi dugun. Oso klaro erakusten dugu nola egin nahi dugun, bai? Zertan daukate askatasuna? Erramintak nola erabiltzen dituzten eta lana nola egin dezaketen. Baina lan proiektuko pauso guztiak markatuta dazkate. Seguk batez ere ikasten nahi dugu beraiek prozedura bat, lan prozedura bat. Bai? Azkenean, sujeto, verbo, complemento. Sujeto, verbo, complemento. Guk ez dugu poesiarik egitea nahi. Vale? Poesia etorriko da leheno. Lehenengo ikasi behar dute esaldiak nola egiten diran, gero kaligrafia ikasi behar dute, eta kaligrafia eginda gero esaldiak egin. Eta gero hasiko dira poesia egiten. Baina lan prozedura ematen dugu garrantzia. Eta hemen jartzen ditugu, zeintzu dira, zer agiketa daukat. Pues hemen agertzen dira ez, 7 pausuak. Eta beti dira 7 pausuak. Eta bakoitzarako zer herramienta behar duten eta zer materiala. Lehenengo fasea eginda gero, irakasleak joten du klik. Azten dira bigarren fasearekin, bai? Askok saltatzen dute. Irakasle bakarra gea, 15 irakasle dazkazu, osea, 15 ikasle dazkazu, esan dizute baiez egin detela lehenengo fasea, ez gera iristen denera. Hortan ere malguak izan behar du norberarekin. Eta regulazion emozional oso dago norbera barkatzen, ez frustratu. Osea, hau da, lortzen duzu, la kampana de gauz ez denekin ez duzu lortzen. Egon lasai. Osea, hau da, erramienta bat ondo funtzionatzen da, ez du euneko honean funtzionatzen, ezinezkoa da oinarrizko mailan. Ez aztu raftinean gaudela, ez pentsatu lehortuta egitxiko zarenikan. Ez pentsatu ikasleak bakarri guztuko diela, zu ere bai pringatuko zea. Eta bat emat jauziko da, baltzak. Bai, eta bat emat bota ingo dezu, eta guztua gaina. Bale, baina guretzako garrantzia handia ematen diegu lan prozedura bat edukitzea. Ze horrek, lan prozedura bat ikasten dutenean, rutina bat hartzen dutenean, azkenean gero dauzkate bakarrik arazo teknikoak. Baina el procedo guk know-howari ematen, ez zen enpresa batea zuazen, ez gauzak hemen horrela egiten dira. Orduan know-howak os garrantzia handia dauka. Nola lan egin, lan prozedura bat eduki, bai? Eta insisto, gero tokatuko zaie proposamen ezberdinak egitean arazoa daukatenean, baten elemento batek egite ez duenean, hor beiratu behar duko dute zer da gaizki dagona, instalazioak gaizki, elementu dago gaizki, gauza eta beste, bai? Eta behin, ja hori egin dutena, pues lanean hasten geha. Hau gure ikasle batzu dira, lola bosturteko ikasle batzuk, ezkerreta ikusten zuten bezala lehenengo fasean laminak egitea da, batzutan bakarka eukitzen ditugu eta zua taldeka, segun eta gelako giroa zein den. Hortan fleksibla izan behar duzu. Batzutan taldeak nastutzea guztien dugu, zeretikan giro ona sortzen duelako. Langiro bat sortzen duelako. Beste batzutan aldiz, ikusten baldin bazu, jutatzen duzula Jose Martin eta Mikel, zelia gorda. Orduan, jarri daiteke Mikilekin, ez da okorriture. Aldiz, Jose Martin, nastutzen baldin bazu Ikerrekin, Ikerri Jose Martinen laguntza oso ondo tortzen zaio, pues jarri zaitezte. Horrez ez egiten du, pues berriz rafting, porque talde guztiak ez dijoaz velozia berdina, baina ez lo que hay. Funtzionatzen baldin badu, lepoan hartu eta segi aurrera. Ez etxi, bale? Eta, bueno, eta hemen bukaeran, azkenian behin erronka bukatzen dutenean, saiatzen garena da itxiera bat ematen, bai? Azkenean evidentziak behar ditugu. Evidentziak zesan nahi du. Inspektora baldin badator, nolabait justifikatu behar du lan hau, ezta? Orduan, hor, azken bidean jartzen ditugu, erronkan azalpen bideo bat egin behar dute, laminak hartu dute, eta erronka kuadernoa. Gure zeharkako gaitasuna digitala ez daukagu jarrita, baina digitalidadea landu behar da, driven karpeta bat sortu eta hor informazioa sartzea. Bakoitzari bere izena jartzea eta jazta. Guk hori konprobatzen dugu gero notak jartzeko garaian. Bai, barkatu, notak ez, ebaluatzeko garaian. Bai? Eta gero bestaldetik autoebaluazio bat. Zeharkako gaitasunei hainbeste garrantzia ematen diogu,
azken binean beraiek kolokatu behar direla, ea nola ikusi diren, bai? Eta gero ere bai ikusi behar dute, egin duten lan prozesutan hor gutazkagu indarguneak eta hobekuntzak egiteko, ez? Eta zertan, batzutan, zer ezagutza dakidan ondo, zein da nere fuerte aurrengorako, esan nahi dut, nun apoiatu behar naiz, ezagutza aldetikan, eta gero prozedura aldetikan. Gauza da, nik bakit instalazio batek nola funtzionatzen duen, baina gero eskuetan enaiz trebea. Bale? Orduan, garrantzian baten diogu profesional bezala. Dauzkaten hartu dituan ezagutzak eta prozedurei. Bale? Eta erronka kuadernoa hauxe da. Eta abalaketan gero sartuko aurrerago. Zezuko baina ez dut esplikatu horrezura zurea. Sí. Bai, denboraz nahiko larri gabe. Sí, voy a hacer. Vale, es otra manera de, yo os voy a presentar, pues bueno, otra manera también de acercarnos a trabajar los retos, que para que veáis que, bueno, pues que no hay una única y lo bueno es que, bueno, pues que cuando hay diferentes formas de hacer, pues que eso nos da como esa flexibilidad y esa manera de hacer de la manera que mejor nos acerque. Vale, nosotros antes de empezar a diseñar los retos en nuestro equipo, lo primero que nos planteamos fue, como decía antes Lur, ¿no? La importancia que son las competencias transversales para esa formación académica, profesional, personal y social que es el objetivo de nuestro alumnado. Vale. Entonces, cuando comenzamos con las competencias transversales, lo primero que miramos fue las competencias transversales del centro. Y nos dimos cuenta que estaban rubricadas en 6 niveles y claro, queríamos ir en sintonía con las transversales del centro y nos dimos cuenta que ese no era el camino rápidamente, sino que teníamos que, siendo un poco alineados con la filosofía del centro, nuestro alumnado necesitaba como sus competencias transversales, como bien señalaba antes Lur. Entonces, el paso siguiente que hicimos fue diseñar nuestras propias competencias transversales para nuestro alumnado. Las dividimos ahí en personales, sociales y tecnológicas. Este fue el primer trabajo que hicimos. Luego, lo siguiente que hicimos fue adaptar el vocabulario. Si os habéis dado cuenta en la rúbrica de antes, o sea, es imposible entenderla, lo que teníamos que ver era cómo acercábamos estas transversales al lenguaje un poco de nuestro alumnado. Entonces, tratamos de hacerlas con infografías que fueran cercanas. No me está dejando. A ver, pásale. Vale, con infografías que fuesen cercanas al alumnado, pues bueno, rubricándolas en 4 niveles. La primera con la que empezamos, que es lo que decimos nosotros, que es como una transversal llave, que es la que te permite avanzar o que te permite, o sea, de alguna manera no avanzar en las demás o en tu proceso, es la que llamamos implicación, que tiene que ver con la asistencia, la puntualidad, la normativa y los hábitos saludables, ¿vale? En torno a ello lo solemos mínimo una vez al mes. Esta transversal es la que nos hace reunirnos con cada alumno buscando los momentos, porque si esta falla, de alguna manera, si no está viniendo, si viene siempre impuntual, si nos cargamos de reflexiones, de anexos, esta es la que de alguna manera le decimos tiene que estar limpia y bien para poder seguir avanzando en las demás. Como señalábamos antes, qué importante es trabajar la competencia emocional en el alumnado. Nosotros la tenemos metida dentro de las transversales, que reconozca las emociones, que sepa gestionarlas. Trabajamos a principio de curso talleres de prevención de bullying, porque es una manera de cómo queremos relacionarnos y no relacionarnos. Trabajamos con una entidad GEUS, teatro psicoemocional, tanto en primero como en segundo, gestión de las emociones, o sea, todo, y luego toda la labor de tutoría. Luego, otra transversal que trabajamos es el trabajo en equipo. Para nosotros es irles enseñando a cómo trabajar en equipo, porque es lo que se van a encontrar en grado medio. Entonces, siempre que vamos a empezar con un reto, es comenzar con el contrato, les vamos dirigiendo los 3 roles, el de coordinador, el que controla el tiempo y el material, el secretario o secretaria, y las actas que vayan rellenando, quién hace, quién no hace, incidencias, quién ha venido, quién no ha venido, porque nos vamos a basar en esas evidencias cuando decidamos pues, que alguien no nos gusta cómo está trabajando, pues que sepan que tenemos que recurrir a ese contrato, a esas actas, pues bueno, muy acompañaditos, pero una manera de irles manejando en eso. También trabajamos responsabilidad social con ellos, porque es lo que trabaja el centro, mediante charlas, salidas, apuntándonos en proyectos, es una manera de visibilizarles en positivo.
La metacognición, qué importante es aprender a aprender, ¿no? De muchas charlas, de muchas salidas que hacen, de muchos talleres a los que vamos, ¿no? Qué he aprendido, cómo lo he aprendido, para qué me ha servido y cómo lo puedo utilizar en mi vida. Son, como decía Elur, 4 preguntas claves que cuando vienen a dar una charla o cuando vamos a una salida es ¿qué he aprendido yo de aquí? ¿Cómo lo he aprendido? ¿Qué me llevo? O sea, parece que no, pero esto lo van llevando como a su portfolio, que lo tenemos ahí un poquito ahí diseñadito como muy sota, caballo y rey, y es una manera de que frenen, paren y que se den cuenta de lo que están aprendiendo. La autonomía, que la vamos trabajando poquito a poco, al principio muy acompañados y poco a poco a finales de primero, de segundo, ya les vamos pidiendo pues que, bueno, que vayan teniendo más autonomía. Comunicación, que está muy ligada con el módulo de comunicación, escrita, oral, verbal, y competencia digital, que además de saberse mover en la plataforma, pues intentamos que, bueno, pues que también sean usuarios pues de las nuevas tecnologías. Vale, todas estas competencias transversales, que fue con las que empezamos, luego comenzamos a diseñar retos. Nosotros en primero tenemos diseñado los retos que veis ahí. Empezamos con el reto de acogida, porque para nosotros es muy importante la acogida, y luego en nuestro ciclo que tiene que ver con actividades, es actividades domésticas y limpieza, tiene que ver con tareas y con relación, cómo nos relacionamos con las personas. Pues los tenemos diferenciados con eso, con relacionarnos con la infancia, relacionarnos con personas mayores y relacionarnos con personas con diversidad funcional. Tienen un hilo conductor todos los retos, porque en el primero vamos conociendo la realidad, vamos aprendiendo tareas y a relacionarnos con personas, en el segundo vamos mejorando las tareas y mejorando el relacionarnos con personas, y en el tercer reto ya nos atrevemos a diseñar determinadas cosas. Como decía antes también Raúl, qué importante es ese aprendizaje que nos sirve para la realidad. Nosotros utilizamos mucho en estos retos, en todos ellos, el aprendizaje por servicio. Nuestro alumnado, en septiembre hacemos la acogida, en octubre ya están yendo a colaborar al Jantoki y al Janchiki, porque con esa colaboración, con ese aprendizaje por servicio, estamos trabajando la tarea, el módulo de limpieza y el de apoyo a la gestión. Están yendo al hogar de jubilados, ayudando a las personas mayores, y están dinamizando todo el grupo una marcha de mayores. Y también, por si os sirve de herramienta, a nuestro ciclo entran los de grado superior integradores, realizando ellos propios sus APS, que tienen que venir desde octubre hasta diciembre a dinamizar y ayudarnos con nuestros alumnos. ¿Qué pasa con eso? Que lo mismo que ellos reciben aprendizaje por servicio, nuestro alumnado no solo es receptor, sino que es parte activa, y también ellos realizan aprendizaje por servicio. Además, a principio de curso nos vienen muy bien los integradores, porque para garantizar el éxito les acompañan pues, cuando van al hogar de jubilados, cuando van a los comedores. Vale. El primer reto, el de acogida, súper importante para generar vínculo, para trabajar la convivencia del aula, para la tutoría, para el soporte digital, para la normativa. Y a través de un reto de acogida, en el fondo lo que les decimos es tú llegas a un centro nuevo y ¿qué es lo que quieres saber? Pues quiero ver cómo es mi centro, quiero ver qué va a pasar en mi aula, quiero ver qué perfil profesional es, qué voy a trabajar, cómo voy a trabajar, y si voy a trabajar en equipo, pues hacer muchas dinámicas de trabajo cooperativo, de confianza, de distensión. O sea, todo el retito ronda en torno a que se identifiquen ellos. A eso le dedicamos 2 semanas. Y luego lo que os decía, los retos tienen todo un hilo conductor que es apoyar a una familia con la persona mayor, y en el primero nos centramos más en los niños, en el segundo en nuestros mayores y en el tercero en la diversidad funcional. ¿Qué hace que haya este hilo conductor? Pues que cada vez van pillando más seguridad, porque es como a veces ir repitiendo muchas maneras de hacer, pero ampliando un poquito la dificultad. Es como hacerlos progresivos. Luego trabajan ellos en sus choquitos, en sus grupos, como decía Elur. Nosotros comenzamos probando con 4 y ahora estamos pasando a 3-2, porque 3 a veces cuando falla uno viene bien. Luego la manera de hacer los grupos también es verdad que cuidamos mucho a las personas vulnerables, porque tan importante es la tarea como la relación. Entonces, personas vulnerables están con personas que saben llevar esa vulnerabilidad o que tienen una diversidad muy diferenciada y que lo van a saber trabajar. Y luego otros que igual tienen como otro código, pues igual también nos interesa que estén juntos para que manejen el mismo código y que quizás nosotros tengamos que estar ahí más pendientes.
La manera de hacer los equipos, la verdad que tiene que ser con una mirada un poco de tener en cuenta la tarea y la relación. Y en cuanto a los retos, lo que decíamos de nosotros, los retos es un pretexto para ir dinamizando pasos. No tienen por qué ser los 11, ni es un objetivo que nos planteamos, pero nosotros, aprovechándonos del modelo ETAS y que ya está, pues bueno, vimos los pasos y nosotros, por ejemplo, en primero, sí que utilizamos solo los pasos que ahí vienen, que en el fondo, en nuestro centro, también los hemos sintetizado un poco con activar el equipo, con conectar con el reto y luego, por ejemplo, en primero nos pasamos ya a generar resultados y a presentarlos. No hacemos la fase esa de investigación, de generar alternativas, tomar decisiones, pues porque eso lo dedicamos más para segundo. Entonces, activar el equipo, intentamos hacer dinámicas que activen el equipo, que les hagan formar parte, que se sientan como parte de un equipo con diferentes dinámicas. Luego, que conecten con los retos. A nosotros nos gusta siempre que podemos traer personas de fuera. Solemos traer a las andereños del Hantoki, a la persona del hogar de jubilados, al de la empresa de limpieza. O sea, siempre que podemos, o sea, que la conexión con el reto sea de la mano de algún profesional. Luego organizamos los retos pues con un planificador y luego nos gusta también mucho el aprendizaje, visibilizarlo, ¿no? Con mapas conceptuales. Nuestros retos son largos, o sea, para que veáis que si los de Luz son cortos, los míos son largos, o sea, que cualquier cosa tiene cabida. Los planificamos y los ponemos, cada uno hace su propio mapa conceptual y hay uno grande hecho en el aula porque es una manera de ir viendo por dónde vamos. Y luego, para acabar, sí que hacemos un feedback que decimos que es como un regalo, ¿no? Después de haber estado un par de meses trabajando juntos, ¿no? Y que hemos aprendido los unos de los otros y que hemos tenido paciencia los unos con los otros, qué menos que darnos un feedback. Ellos primero se autoevalúan, ¿no? Siempre es 2 estrellas, un deseo, 2 puntos fuertes, 1 de mejora. Cada uno hace su autoevaluación, siempre en base a evidencias. Nada de que eres majo, de que me caes muy bien. No. Trabajas, has organizado bien el trabajo, has venido impuntual tantas veces, siempre evidencias. Entonces, 2 estrellas, un deseo. Yo me digo a mí misma 2 puntos fuertes y un área de mejora con respecto a este reto. Les regalo a los demás 2 puntos fuertes y un área de mejora. Y luego, cuando se lo comparten y se lo tienen que decir uno a uno, siempre en base a evidencias, para eso tenemos que estar nosotros ahí pendientes. A nosotros, la heteroevaluación, sobre todo a nivel de las transversales, poco más tenemos que decir, porque el que ha sido impuntual se lo dice a sí mismo, se lo dicen entre ellos y se lo recordamos nosotros con las evidencias que está escrita. El que no ha trabajado porque se ven las actas, se lo dice él a sí mismo, se lo dicen los demás, se lo decimos nosotros. Entonces, es una herramienta que cuando el mensaje es dicho desde muchos sitios, adquiere más volumen y luego a la hora ya de los informes es como recordar aquello que hablamos y aquello que está plasmado y que luego ellos también lo plasman en su portfolio para que también todos manejemos las mismas evidencias. Y luego el segundo, es verdad que intentamos dinamizar ya entonces los 11 pasos, y el tipo de retos ya tienen que ver un poco más con la sostenibilidad, con la digitalización, con la diversidad, y también seguimos haciendo aprendizaje por servicio y que vengan otras entidades para tratar de que al manejar los 11 pasos tengamos como un pensamiento divergente de todo lo que nos traen las entidades, pues luego, bueno, para que intenten tomar decisiones y converger. El tipo de retos son ya también como de otro matiz, ya les obliga a trabajar de otra manera, pero bueno, van en la misma línea. Y bueno, lo he tenido que hacer así un poquito rápido porque vamos un poco controlados de tiempo, pero el objetivo un poco era también que veáis, pues bueno, pues que hay diferentes maneras de que los retos al final no dejan de ser más que una herramienta que la podemos utilizar para que nos ayude a ese aprendizaje que decíamos, pues de experimentación, de acercarnos a la realidad, de comprobar que trabajando con equipos accedemos más a esa diversidad y que no existe una manera única. Hori da, Maite. Egia esan, ikusten duzu ez 3 erronka aurkeztu dizkiguten, 3 ziklo oso desberdin, bata bestearengandik, oso desberdinak ere diseinu aldetik, helburu aldetik, baina gero beti dago kezka ebaluatzerako momentuan, ez? Egia da Elurrek, ja esplikatu dula beraien ebaluatzeko era, Raulek ere, Maitek ere azkenen finean, erronkak
nola ebaluatu, feedback hitza askotan erabili duzu, eta herramienta oso importantea dela hasierako lanbide heziketan batez ere, baina nola englobatuko zenukete ola ebaluazioaren muina edo? Nik zuk esan duzun moduan, feedbacka oso garrantzitsua da, bai? Guk feedbacka bi modutan ematen dugu. Etengabea, zeharkako gaitasunekin zerikusia daukatena eta lan prozedurei zerikusia daukana, en plan de eta feedbackak oso garrantzia dauka guretzako feedbacka ematen danean da alternatiba. Ze pegak asko ateratzen ditugu, refuerzo positiboa beti ere peligrosoa da, porque azkenean gauza asko gaizkite dituzte, eta jendeak hau ez da ondo, hau horrela ez, osea, hau horrela ez, hau horrela, bai? Orduan, mugak oso importantea da jartzea feedback horrekin, batez ere zeharkako gaitasunek, izanet, batez ere jarrera arazoekin, bai? Konpromisoak hartzeko baita. Eta konpromisoak hartzeko hori da. Eta gero, bestaldetik daukagu beste feedbacka behin erronka bukatzen dutenean. Gure kasuan egiten dugu, behin muntaia bukatzen dutenean eta funtzionatzen duenean, deitzen gaituzte. Orduan, momentuko irakaslea joaten da, eta egiten duguna da, lehenengo ebaluatzen dugu muntaia, nola dagoen, lehen esandako mailaketa horrekin, eta gero esaten dugu laminak erakusteko. Eta laminak ere orduan ebaluatzen ditugu, bai? Eta ja horrekin daukate zea bat, eta gero bakoitzaren ebaluaketa bat. Eta gero bestaldetikan daukate galdera batzuk ja badazkago galderak finkatuta, orduan taldea hartzen dugu, eta momentuan hor bertan nahi diziogu galdera haiek. Horrekin ebaluatzen dugu bai, ea ezagutzetan mini-boturaritzen nola kokatzen diren. Orduan, guk bi feedback horiek dauzkagu, eta gero bestaldetikan horrez gat biltzen talde guztia, irakasle guztia, ze hori probatzen dugu eta etzigun ematen. Osea, azkenean konturatzen ginen 3 irakasleak juntatzen ginen, hartzen genuen taldea eta gote ginen 15 minutu beraiekin. Claro, 15 minutu egitea 5 talderekin, gehi 15 erronketan ez genuen ematen. Eta ez genituen feedbackak ematen, orduan orain momentu honetan gaude. Ez da gure puntu hori fortena, baina garrantzitsua. Eta zeharkako gaitasunetan. Esaten dugu, zeharkako gaitasunen irakasle bakoitzan nola ebaluatu. Beraiek ere badakite irakasle guztiekin berdina ere ez dela. Orduan nota bakarra ez diogu ematen dugu, bitu. Hemen, irakasle honek ebaluatu zaitu implikazioan horrela, honekin horrela eta honekin horrela. Saiatzen gago gorazten zeintzu dian zertan basatu. Azken aldean berandu iritsizea, azken aldearetza lanean fin ibili, bai? Orduan momentuan ematen ditu, behin muntaia bukatzen dutenean. Eta gero ja egozituzte evidentzia guztiak eta. Eta horre lurradiez galdatzen dute justo familiei erronka bakoitzeko ebaluazio ematen diezue, o ez maiztasunekin eramaten dute beraiek ebaluazioen ondorioak edo etxera, informe modun edo... Gu dauzkagu interebalaketak eta abalaketak, bai? Hori da guraso iristen zaien informazio ofiziala. Baina lehen horraulek esan duenarekin, azkenean ikune baduzu eskolako gelako radiografia bat, familiakin kontaktua importantea da. Bi gauzetarako, informazio edukitzeko eta bestaletik aliatu bat edukitzeko. Ikasle baten errealitate soziala da lagunak, eskola eta familia. Eta aldaketa disruptibo bat lortu nahi baldin badu ikaslearen bizitza prozesuan, bik behar dugu batera. Eta horitakoa da familia eta eskola. Guk, hilabetera, 3 astetara familia guztekin kontaktuan jartzen gara. Zertarako, lehenengo 3 astetan normakin ekondo egin dute. Batzu igual ez, baina zeuraski badagoela zeuzen, egite pasagar esateko mezu positiboa. Familiei deitzen diegu, esateko zure semeak, batez semea dira gure kasuan, edo nauzan zure semea laba, azken minean ondo aritua, azken astean lanean asko da, eta hor galdezu da, zen muz dago bera. Eta hori ja informazioa ematen duzu. Eta ja lortzen duzu familiarekin komunikazio posituat. Ez la primera vez que me llaman, para no llamarme la atención, bai? Eta gero ikasleeri ere bai, lehenengo erronketan uzten diegu, zenmoguiak entzen diegu, baina behin bukatu dutenean argazkiak ateratzen egin duten muntaiarena, eta gurasoei bidaltzen. Eta hor, gure fuerte hori da, telefono deia, eta gero ikasleak berak komunikatzea zer egiten duen. Bitu aita, bitu zer egin duen da zerrez. Baina hori, ebaluazio informea edo kalifikazio informea edo hori baino asko zera garrantzitsuagoa da familiarekin lortzen duzun daukasun harremana. Horra, ezkenean, zuk esan duzun moduan, familia bihurtu behar duzu zure aliatu bat. Bai. Bere jokatuko dute beraien papera zurea, baina ezkenean aliatua bihurtu da. Eta horrela balioan jartzen duzu, eta lehenengo egunetikan ikusten dute familiek hortza dela, bai? Ikasleare relatoa ez du jo, pues egiten ari gago eta beste, eta ja
jartzen dizu ahotsa bentsat, eta aurpegia jarriko balizu orduan eta hobeto. Eta batez ere galdetzea, zemoz dago zure seme-alaba zemoz dago hasi denetikan, aldaketarik nabaritu duzu, eta gero, bueno, zuk jakezuk ezagutzen duzu zure semeak zerk datorkion ondo. Eta hori ja idatzi. Ikasle bakoitzaren itxan idazten duzu eta daukazu ja informazio asko. Nosotros, por ejemplo, cada trimestre hacemos un informe con competencias técnicas y competencias transversales. ¿Por qué? Porque como el alumnado las ha trabajado y de alguna manera entiende, porque a veces damos un tipo de informes y que mandamos a las familias que dices, pero ¿esto qué me estás diciendo, no? Entonces, si a lo largo de un reto has trabajado una serie de competencias a nivel de rúbrica, ya las tienes súper claras porque le has ido dando un feedback en las rúbricas y todo, es como al final poner en un papel lo que has estado trabajando a nivel técnico y luego a nivel transversal, que siempre a nivel transversal suele acabar con un cuadrito, ¿no? Pues resaltando sus puntos fuertes, sus áreas de mejora y sus compromisos, porque también es una imagen que se lleva a la familia, ¿no? De un poco diciendo, pues bueno, desde dónde también ellos pueden apoyar o desde dónde eso está dando una fotografía de su hijo o de su hija, pues bueno, que las cosas van bien. O, por ejemplo, imaginaros si la asistencia y la puntualidad está siendo un problema y le compete sobre todo a la familia, jope, pues eso ya también te obliga un poquito a... Y ese tipo de informes están muy bien. Y nosotros solemos hacer, pues eso, antes de Navidades, antes de Semana Santa, y luego es verdad que la calificación es la que es obligatoria al final, pero nosotros solo ponemos la calificación al final. El informe semanal o lo que sea es un reto guguitzala zaien daukaguna. Gustatuko litzai dukena egitea. Asteroko egitzea familiarentzako feedback bat. Ja. Guk oraingoz ez daukagu denbora materialik hortarako. Ja. Baina zentro askok erabiltzen dute informe eta oso ondo funtzionatzen duen, oso motibagarria da ikasle hauentzako, ze hori, nota bat daramate eta gero jaitsiera bat nabaritzen dutenean, ematen die, orduan beti dago betzeko esparru hori, ez? Beti, denbora falta. Bai, eta gu ere, denbora gabe. 5 minututxo gelditzen zaizkigu, ez dakit galderarik baldin badago horrela azkar erantzuteko. Da bestela itxiera emango diogu, eta borobiltzeko pixkat, ez da, horreko guztia eskefinean ustartzen duen eredu erabilgarri eta arrakastatxua, argi dago guri funtzionatu diguna eta zi eredua izan da, ez da. Ikaskuntza praktiko eta esanguratsua balioesten ditu, posible egiten ditu. Ikaslea protagonista bihurtzen du, bera jartzen duelako bere ikaskuntza prozesuaren erdigunean. Gaitasun personalak eta sozialak ere lantzen dira. Anistazioari ere erantzun bat ematen dio. Motivazioa sustatzen du eta atxikimendua baita ere. Lan munduarekin antzage handiagoa duen zerbait ere bada, ez da, erantzun hori ere ematen dio. Ebaluazio jarritu eta hezitzaile bat ere egiteko aukera ematen duen eredua da. Eta gero gainera kontutan hartzen baldin badugu, ez dela eredu itxi bat, baizik eta batuk zer, no, la metodologia, eta no, eta ez da metodologia bat, eta ez da eredu bat. Metodologia asko hartu ditzake, marko baten barruan, baina metodologia asko erabili daitezke, eta ben adibidea hemen dago, hainbat erronka ezberdin, elurren erronka Maiterena eta nira oso desberdina dira, hirurak, pauso ezberdinak ere, 11 pauso dituzte, baina guk adibidez, saiatzen gara 11 pauso horiek ematen, baina nahiko trillatu igual ikaslei, ez da, batez ere, erdi mailatarako eta bideratu daitezen, baina beste kasu batzuetan murriztu egiten dira, edo bateratu egiten dira pauso horiek eta bloketan ematen dira, eta posible da, eta funtzionatzen duen guztia posible da, ez da? Denboralizazio ezberdinak ere bai, azken finean guztia borobiltzen du etazik, guztia borobiltzen du. Eta, bueno, ez da, galderarik dagoen txatean, edo... Eta zik gozari bat pagatuko dugu, argi dago. Rablei bentsa bai, niri ez da baino. Eske guri benetan funtzionatu diguna hori izan da, eta guri ikusten dugu baita ere, arrakasta bat ikusten dugu ikaslegoan, ez da, ikaskuntza esanguratsu bat. Guretzako, dato bat, ez da, gurekin oinarrizko lanbide heziketan hasitako jendeak, orain ikasturte honetan batek egin du irakasle izateko masterra, horrek esan nahi du, oinarrizkotik hasi dela, erdi mailara egin duela, goi mailara igo dela, eta gero masterra egin duela, eta irakasle izateko gogoa duela, azken finean, gauza guztiek ere ikustarazten dizute, ereduak funtzionatzen du alde batetik, eta guk egiten dugun lanak ere funtzionatzen die, ez da, pertsona askori. Eta gero, etapa hauetan batez ere,
emaitzak edo oso epe luzera ikusten direla. Osea, guzti honek, ez, pixkanaka beraiek barneratzen doazen eduki, prozesu eta interiorizazioiek epe luzera ikusten dira, baina, argi dago, hemen 3 esperientzia desberdin daude, bestein badaude, eta espero dugu beraien errealitatea erabilgarria izatea, zuen egunerokotasunean, eta datorren ikasturtean, estrategiak edo ideiak hartu izana, zuek praktikan jartzeko. Eta besteik gabe, mila esker parte hartzeagatik, eta ostegunean ere hasierako lanbide heziketan inguruko saio badago, hasi que agian batzuekin elkar ikusiko dugu. Eta erozertarako hementxe gaituzue, zalantzak eta argitzeko. Mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko danoi.